Behin batean bazen, egurgile pobre bat miseria gorrian zebilena. Behin batean bazen, bizia irabazteko, bera intzinetik pasatzen zirenei, supisteko kasak saltzen zituen neskatsa bat. Hansel eta Gretel, izeneko bere aurrekin bizi zen, etxetio batean, oienaren erdian. Dena zabaltzen ahal duzu. Orotara joaten alzara, baina hor sartzea debekatzen dizut. Milikari. Norkote du nire etxea milikatzen. Abendu ondarreko ahats Cette batez, nuit-là, And la I femme forbid du you in such a bûcheron way insista plus que that d'habitude auprès de if son you mari happen to pour open qu'il it, abandonne les enfants. there is nothing you should not expect Abuela, from my anger. llévame contigo.